badator Arrapazank. Arrapazank 2012 edizioa martxan dago, eta aurtengo nobedade guztien berri emateko aurkezpenak egin dira egunotan Bilboko hainbat ikastetxeetan. Aurtengo Arrapazank ezberdina izango da. Azken edizioetako distirazank eta dantzazank lehiaketak elkartu egin ditugu Arrapazank eszenatokian lehiaketa berrian. Dantza, abestia, antzerkia, zeuk erabaki zerekin harritu nahi gaituzun. Baina hau ez da guztia, moda desfilean, argazki lehiaketan eta ukabila taldearekin egingo dugun bideokliparen grabaketan ere parte hartu dezakezu. Eta Arrapazanken gertatzen den guztiaren berri emateko kasetari bilagabiltza. Arrapazank telebistarako reportari izan nahi baduzu, hauze duzu aukera. Parte hartu kasetaritza tailerrean eta animatu zaitez kamera aurrean jartzen. Segi irubelikoitza arrapazank.com webgunera eta antze aurkituko duzu informazio guztia. Parte hartzeko prest,